Mondragongo Eskola Politeknikoko ikerketa eta transferentziako aktibitatearen kalitatea nabarmen ari da hobetzen, eta horren arrazoietako bat ditugun taldeen goi-mailako prestakuntza da. Horren adierazle, 10 ikerketa taldeek jaso dutela Euskal Unibertsitate Sistemako bikaitasun ziurtagiria. Gure ikertzaileek guztira 150 ikertramo lortu dituztela, eta hainbat ikerbazke ikerlari ere baditugu taldeetan. Hauen artean gainera, Estatuko Ikerketa Agentziako Ramon y Cajal eta Juan de la Cierva laguntzak ere jasotzen dituzten kideak ere baditugu. Naiz eta 19 ikasturtetik lanean aritu diren, 22-23 ikasturtean sortu genuen ofizialki ekonomia zirkularra eta jasangarritasun industrialeko ikertalde berria. Talde honen helburua, industriari baliabideen eraginkortasuna handitzen, ingurumen aztarna murrizten eta aldi berean etekin ekonomikoa eta inpaktu soziala hobetzen laguntzea da. Ikerketa transferentzia proiektuetan bizitza zikloa bezalako esparruak lantzen dituzte besteak beste, beti ere ikuspegi sistemiko bat aplikatuaz. Lorpen guzti hauek gure ekoizpen zientifikoa handitzea ahalbideratu zuten, inoiz lortu dugun JCR artikulu kopuru altuena publikatuaz, 116. Publikazio hauen bereizgarrietako bat, enpresekin kolaborazioan egin genituela da, eta aktibo zeuden doktore tesien esparruan kokatuta daude gainera. Izan ere, 123 tesi izan genituen martxan eta hauetatik 21 defendatu ziren. Tesien testuinguru honen barruan ere, azpimarratu behar dugu urteara daramatzagula doktore plana aurrera eramaten. Honen bitartez, eskolako gure lankideek tesi egiteko aukera izan dute, eta dagoeneko 27 tesi garatu dira programa honen barruan. Momentu honetan, horietako 4 martxan jarraitzen dute, eta beste 23ak jadanik aurkeztu dira. Ikerlanekin dugun aliantza lantzen ere aurrera jarraitu genuen. Ikerketan 4 gai nagusitan alorrokatzen dugu gure elkarlana, eta emaitza esanguratsuak lortzen ari gara, bai publikazio, proiektu, tesi eta patentei dagokienez. Administrazio publikotako proiektu lehiakorretan ere emaitza oso onak lortu genituen 22-23 ikasturtean. Diru laguntza hauek gure kapazitazioa hobetzeko eta puntako ikerketa egiteko aukera ematen digute, eta horrela, hainbat erakunderen laguntza jaso genuen. Besteak beste, Eusko Jaurlaritzako elkartek deialdian 22 proiektu lortu genituen, 2,6 milioi euroko aurrekontuarekin. Hezkuntza Saileko ikertalde deialdiaren bitartez ere laguntza jaso genituen, gure taldeen bikaitasuna onartuaz bide batez. Gipuzkoako Foru Aldunditik ere hainbat deialdiren bitartez 900.000 euro jaso genituen. Azkenik, Europako deialdiari dagokionez, 34 proiektu eduki genituen martxan, gutxi gora bera ikerketaren kanpo finantziazioaren 25% suposatzen duelarik. Enpresekin dugun lotura estua gure ikerketaren adierazgarri bat da. Aipatzekoa da enpresetatik jasotako finantziaketaren erdia epe luzeko akordioen bitartez lortu genuela. Beraiekin dugun konpromesua eta gertutasunaren islada. Epe luzerako harreman honek ahalbidetzen du gure ikerketa eta enpresaren beharrak hobeto lerrokatzen. Lortzen diren emaitzak horren adierazgarri dira. Ikerketa eta transferentzia aktibitate guzti honen ondorio gisa 17,5 milioi euroko aurrekontua izan genuen. Horregatik, 2023ko U-Multirank rankingean berriz ere bikain baloratu gintuzten ikerketaren kanpo finantziaketaren atalean. Maila goreneko ikerketa egiten jarraitzeko ezinbestekoa da lehen mailako ekipamentuan ere inbertitzen jarraitzea. Horrela, 22-23 ikasturtean, tentsio ertaineko laborategi berria inauguratu genuen, Europan erreferentea den laborategia. Turbina eolikoen esparruan punta-puntako teknologiekin esperimentatu ahal izango dugu bertan. Guztira, 2 milioi eurokoa izan zen inbertsio hau, eta Europa eta energia sektorean erreferente diren enpresekin dugun kolaborazioak bultzatuta egin ahal izan dugu. Irekineko proiektuak ere nabarmen egin zuen aurrera ikasturtean zehar. Industriaren beharrezko transizio teknologiko energetikorako gakoa bihurtzea du helburu eta ekintzailetza eta enpresen barne ekintzailetza industrialean Europako erreferente bihurtu gaitezkeela uste dugu. Aipatu beharra dago, azpiegitura berria beraikitzeko hainbat eragileren laguntza izan dugula. Azken urteetan, ekintzailetza teknologikoko proiektuak sustatzeko martxan ipini genuen enpresa sortuz lehiaketari jarraipena emanez, 5. edizioa ospatu genuen. Enpresen aldetik lehiaketa honek jasotzen duen babesa handitzen ari da urtez urte,
eta 2023ko edizioan saritan 100.000 euro banatu ahal izan ziren. Parte hartzea ere igo egin zen, eta 19 izan ziren edizio honetan parte hartu zuten proiektuak. Datorren urtean ere, proiektu hauetan da beste hainbatetan lanean jarraituko dugu, eta enpresen ondoa mantenduko gara beraien berrikuntza beharrei modu egokian erantzuna ahal izateko.